nolabait zartu egin ziren guztia. Misariak ematen txostenean ja. Malazunto, venga. Bueno, vale, bai. Jose Mari Sors, nik ezagutzen dut, hasiera gure enpresa guzti hauen sorrera hasieratik. Hain zuzen ezagutu nuen Joseba Jaka, geure anai zenaren bidez. Hain zuzen, gu hemen hegoaldean ari ginean ikastoletan eta abar zegoen apurra zabaltzen, eta Joseba zena aldegin beharra izan zuen, eta egon zen 3 urte edo errefuxiatu iparraldean, eta Jose Mari Sors han ezagutu zuen, eta bere bidez ezagutu nuen, eta geroztikan 50 urtetan elkarrekin egin dugu bidea. Geure une on asko eta txar batzuk tarteko suertatu izan zaigunak. Momentu honetan, Jose Mari Elkar Fundazioko lehendakaria da, eta egindako bidea uste dut primerako izan dela. Bueno, nik aurrean dakaten gizon hau Jon Jaka da. Beak esan duen bezala, hasieratik elgarrekin egin izan dugu. Beak esan duen bezala, bere anaian bitartez izagutu nuen. Eta geroztika, euskal kulturan eta euskera bultzatzen jardun dugu hasieratik. Bere balore handienetakoa ikuste dela elkarlana, humiltasuna, baina aldi berean baita ere lana egiteko grina eta profesionaltasuna. Militantismoa eta profesionaltasuna. Gaur egunean, bea ere fundazioko patronatuan dago eta fundazioko idazkaria da. Ni galdetuko nioke Joneri goatze altzea, ze situazioan zegoen euskera eta euskal kultura gu hasi ginean. Pixka bat, ni beste alderetik 1979an etorri nintzen, zuek ordurako ja hemen hasia zinazten, hasiera jakanaia bezala, nahiz eta gu beste familikoa geho, famili bat bakarrekean egin genuen, denan arte, baina nola irudikatzen duzu momentu horretan, enuk esango bakarrekan euskera eta euskal kultura. Eta zergatikan hasi ginean ematen lehenengo pausuak. Esplikatu zezu pixka bat, ze sentimentoakin edo ze ikuspegikin hasi zinazten. Gure ibilbide profesionala hasi aurretikan Zumarragan bizi ginean. Eta Zumarraga oso euskal aldetik begiratuta toki arrotza zen. Emigrazio handia zegoen, eta kalean etzan euskara ezer egiten. Hor berriro anaizen Joseba, izan genuen guk nolabait pixka bat bideratu gintuenak edo sartu gintuenak euskara munduan, ez? Eta bera hasi zen, eta gero guk jarraitu genuen nolabait, egon zitekeen euskal produzio apurra nolabait ikastoletara eramaten. Nolabait gau eskoletara bideratzen. Esan behar da, orduan zegoen produzioa oso eskasa zela, oso urria zela, eta gainera sasi klandestinidade batean bezala bizi zen. Nolabait, bakoitzak bere aldetikan egiten zituen gauza apurrak, eta gero etxeko sotoetan edo gordeak, baztertuak egoten ziren. Bueno, sasi klandestinidade, ia klandestinidade osoa. Zatik, orduan gogoratu behar da zensura zehola, euskeraz argitaratzeko behartzala zensura pasa, argitaletxe bat antolatzeko Madriko baimena behartzala, eta egila da, eta nik orduan izautu nuen iparraldean, zeuden murrizketa horiek, eta gauza batzuk han egiten zian, eta gero honea ekartzen zian. Argitaratzen zen gutxia, bazeuden koliska sorta edo olako argitaletxeen bat bazegoen, baina lan asko ziren ipuin eta horrelako gauza sinpleak nolabait bakoitzak ateratzen zituena bere kontu,
eta horiek etxean gordetzen ziren. Esate bateako edilik ateratzen zituenak eta horiek bai nolabait ia bazuten nolabaiteko presentzi koskor bat ez handia ez. Orduan, gu hasten gera horrekin, nolabait, hori ateratzen kalera eta banatzen ikastoletara, gau eskoletara eta abar. Horrela ematen da denbora bat, eta ia Franco hiltzean, eta 1976an Joseba etortzen da Iparraldetikan, Josemari han gelditzen den arren, oraindik, eta hemen liburu denda irikitzen dugu Bilintzen izenean, nolabait material guzti horrek sasi klandestinidade horretatik irten, eta nolabait eukidezan plazaratze toki bat, nolabait duina eta abia puntu izango zena. Gaina gizartean izugarrizko arrakasta izuen zuen, hor izatik radio popularrak zuzenean eman zuen Euskadi guzirako irikiera. Orduan, gaur egun behar bada beste erabatea egiten dira, baina orduan ere liburu denda bat irikitzen zenean akontezimentua zen. Eta nolabait, ikusiaz, euskaraz argitaratua zegoen plazaratze paso bat ematen zela, gizarteratzen zela, kalera jartzen zela, izugarrizko oihartzuna izan zuen eta justu aurkezpen bat egin zen, eta aurkezpen horretan Jose Ramon Beloki, garai hartan, herri irratiko esataria, zuzenean konektatu zuen irratiarekin akontezimentu hori emateko. Izugarrizko arrakasta izan zuena, zorionez, eta gero bidea egiten jarraitu duena. Esan nahi dut, gure ogibidea zen entziklopediak nolabait saltzea, Walt Disneyen Gauza Harrigarriak entziklopedia saltzen genuen. Hori zen gure diru iturria. Baina, hortik aparte gero egiten genuen, ikastoletara eta gau eskoletara banatzen genuen zegoen material hori. Eta saltzen genuen entziklopedia horietatikan diru zati bat uzten zen, nolabait, egiten juteko kaja bat, gero, hori, argitaratzen hasiko ginena ikastoletarako materialak. Ikastola liburutegia hain zuzen deitzen zena. Baita ere, Txilardegire matematikak, baita ere Jacinto Azetinen esperientziak, gaur egun begiratuta barre egingo genuke, baina garai haietan izugarrizko ze izan zen, aurrera pausoa izan zen. Bera, esan genezake garai hartan, bai kulturalki eta euskararen edapena oso txikia zala. Nik anedota bat kontatuko dut, eta da garai hartan halako egarria zegoen euskal kultura eta euskara kontsumitzea argitaratzen zen guzia, hain gutxi zen, jende guzia denak erosten zutela. Gaur egunean hori ezin pentsatzeko izango zen. Beraz, nik ustotena da, hor egin dala bide bat, gaur egun arte, euskara eta kulturaren normalizazio batian. Jendeak gabezi asko zeuden. Gabezi asko zeuden, eta gabezi horietan esan daiteke, lehendabiziko gabezia zegoela, irakurlego jenderikan apenas zegoen. Jende bat euskaltzale bizie eta porrokatua zegoen, baina alfabetatua oso jende gutxi. Hala ere, erosi egiten zen, gero irakurri, beste gauza bat izango zen. Zegoen, nolabaiteko militantismo bat, eta militantismo horrek eramaten zuen zegoen produzioa erostera, gero irakurtzera eta ia bigarren kontu bat izan ziteke. Bilintzi irikitzean, nolabait, ze bat egiten genuela, hor jartzen genuela produzio guztia, baina nolabait etzela helburua toki batean kokatu ustea, baizik eta hori zabaldu egin behar zela. Gertatzen zen, Bilintzera jendea etortzen zela, Arrasatetio, Bilbotio, ez dakit nundio, asteburuetan, han aurkitzen zuen materiala erosteko, ez? Eta bigarren zebat arrazoi bat izan zen zegoen material hori, baita ere beste herrietako liburutegietara zabaltzea, eramatea.
hasiera batean zaila egiten zen, zeren eta jendeak, liburu dendetakoek, ez zuten ikusten hoien premia, hoien beharra, gero gutxika juntzen hori zabaltzen. Baina ideia zen, nolabait, gu geuk jarri ahalik eta produzitua zego material guztia, eta jun baita ere zabaltzen beste tokietara ikusgarritasun bat eukitzen hasi zedin euskerazko produzioa. Hirugarren urratsailea gero izan zen, nolabait geu produzitzen hastea, ia Elkar argitaletxea bezala. Bai, pentsatu behar da, garai hartan euskerare ez zeola oso edatua, jende gutxik erabiltzen zuen, enpresetan esan erabiltzen. Gure helburua izan da beti euskera erabiltzea komunikazio oinarrizkoa gure enpresa barruan. Baina, garai haietan, zenbait puestotarako arkitzen genuen jende bat baliagarria zana, baina euskeran kamots edo ezakitena, eta hor problema bagenitu. Gaur egunean, hortan, bai, uste dut, aldaketa eman dala gure enpresan, gaur egunean, sartzen den jendea, euskera dakin jendea. Baina guretzako importantea da, eta azpimarratu nahiko nukena da, guretzako euskera, naiz eta edatu dan, eta beste normaltasun batian dago, eta gaur egunean gainera eskoletatik ateratzeian gazteak ia denak euskera dakite. Askotan entzuten da militantismoa, borondatea, bai, militantismoa eta borondatea importantea da, baina baita ere profesionaltasuna. Esan nahi dutena da, enpresak eta gizarteak eta azkenean instituzioak ere jarri behar dutela baliabideak nolabait euskera hori normaltasunez edatzeko edozein lekutan. Askotan euskaldun nahi eskatzen zaigula, askotan militantismo gehiegi. Eta gu militantismotaz zerbait badakigu, ez? Azkenean guk ustartu dituguna da militantismoa eta profesionaltasuna, eta hori da azkenean Elkar fundazioa. Nahi genuena zen, euskal kulturatik bizi euskal kulturarako. Hain zuzen, ogibidea izan zedila euskal kultura, eta lortzen zen etekin guztia berrinbertitu zedila, berriro, bai euskara eta bai euskal kulturak eukiz ezan, apoio bat hor behin altzen neurrian indartzen eta zabaltzen juteko, ez? Orduan, aseratik guk garbi geneukan, guk lan egingo genuela soldata batekin, eta etekin guztiak berrinbertituko ziala, eta berrinbertsio hori izango zela euskara eta euskal kultura sortu eta bultzatzeko. Gure helburua izan du da, Jonek ondo esaten duen bezala, kulturatik bizi eta kulturara, euskarara eta euskal kulturara etekinak berreskuratu. Hori izan du da hasieratik. Zein izan du da ibilbidea? Ibilbidea izan du da enpresa ezberdinak sortu genitula, azkeko euskal kulturan inbertitzeko, etekinak euskal kulturatikan bakarrikan ateratzea, ez da ia posible euskal kulturak daukan gabeziak edo bere txikitasunagatikan. Beraz, guk nolabai gure liburu dendetan eta banaketetan egin duguna da liburu orokorra, baita ere espainolez eta beste diversifikazioan, beste produktu batzu saldu. Beti ere hori gero inbertitzeko euskal kulturan. Baita ere, estado mailan egin izan dugu inbertsioak nolabait merkatu batea iristeko eta enpresa batzuk errentableak egin eta gero hori beti inbertitzeko euskal kulturan. Hori guk beti rebindikatu dugu industria kulturala. Iruditzen zaigula, herri hontan askotan industria bezala hitz egiten dela burnileak eta beste gauza, baina ez da ulertzen zer da industria kulturala. Eta gaur egunean euskarak eta euskal kulturak aurrea egin behar badu, industria bezala funtzionatu behar du. Eta hortarako, eta pentsatua, hasieratik gure helburu bazala berrinbertsioa egitea, Elkar fundazio batian sortu zen. Eta fundazioa ez fundazio bat beste lekutan egiten da bezala, parte bat fundazioa ez, fundazio orokor bat.
Momentu harretan, sortu zian enpresetatikan, zeuden balore batzuek garai hartan 60 milioi eurotakoak, 10.000 milioi pesetetakoak. Hori dena pasazan fundazio batea. Eta fundatzaileak, azkenean guk egindako lana, gu bihurtu ginen langile bezala. Naiz eta izan langile kudeatzaileak. Baina industria kulturala apoiatzeko eta berrinbertsioekin lortu zen nolabait euskal kulturari erantzun bat ematea gure heinean edo gure posibilitateetan. Gaur egunean, hombre, nik ustotena da, hau guk martxan jarri genuen, gu oso harro gaude hau egin izana, eta gaur egunean dagoen ekipoa eta dagoen jendea oso gure helburuekin oso lotuta daude eta oso motivatuak, onuragarri izango litzake baita ere beste batzuek olako pausuak ematea. Eta elkar hor bide lagun izango litzake, esatik gu sinisten dugu elkar lanean, lan egitea beste batzuekin, beti egin izan dugu. Eta zuk aipatu dituzu batzu, baina lan egin da UCEekin, lan egin da Eluiarrekin, lan egin da ikastolekin, azkenean lan egin da ahalik eta jende multzo edo talde gehienekin. Iruditzen zaigulako euskal kultura ez bakarrik baizikan elkarlanean eta beste batzuekin lana eginez aurrea ateako dugula. Elkarlana beharrezkoa da. Bakoitzak bere aldetikan ahalik eta ondoen eginda ere mugak ditugu. Eta orduan, muga horiek gainditzeko elkarlana beharrezkoa da. Bai elkarreti begiratuta eta bai beste aldetik begiratuta ere ez. Alde horretatik, nik uste dut hainbat zeakin elkartekin eta lan egin dela eta egiten ari garela, eta horrek ematen digu posibilitateak banaka bestela lortuko ez genituzkeenak. Hain zuzen hori hasiera-hasieratik garbi eduki genuen bidea egitekotan berrinbertsioa beharrezkoa zela, eta hain zuzen, aipatu bezala, fundazio bat egin genuen, ez fundazio instrumentala, baizik eta balore guztiek, azio guztiek, enpresa guztiek eta azio guztiek pasa genituen fundaziora, lehen langile soil ginen, bakarrikan gure izenen zeudela enpresak, baina langile soil izatera pasa ginen eta fundazioa nolabait bihurtu zen azio guzti horien jabe. Nun, karta fundazional batek behartzen duen orain, lehen eta gerora ere, euskal eta euskal kultura bultzatuko dela. Jende asko galdetzen digu zer da elkar, ez? Ez da, monstruo da, ondila da. Bueno, gaur guk mundu globalizatuan lan egin behar dugu, eta mundu globalizatuan enpresa ondila beharrezkoa da, baina beti ere gure helburuekin eta dela, etekinak sortu, baliabideak euskal kulturan inbertitzeko. Orduan giza talde handi bada, gaur egunean 250 pertsonak osatzen dutena, lan egiten duguna, lehen osan dugun bezala, ekoizpenean, liburu dendetan eta banaketan. Banaketa egiten dugula estado osoan ere bai, baina guk hala ditzen diogu deslokalizazioa a la inversa, osea guk estadoan egiten dugu, baina hemendikan egiten dugu, guk gure helburua da hemengo jendea nolabait laguntzea, hemen puestoak eta hemen sortzea, eta azkenean erabakitasuna, erabakigunea hemen egotea. Eta dena fundazio batian daudela. Eta fundazioak bada bere balorekin. Eta balore batzue badira, edo nork eduki lezakena, elkarlana, lurraldetasuna, eredu soziala, baina badago bat, eta da berrinbertsioa hori oso gurea dana. Eta da guk azkenean dena euskal kultura eta euskal kulturarako bideratzen dugu.
Guretzako garrantzitsua ez da diru iturriak anitzak izan ditezke, guretzako da non inbertitu behar da, eta hori euskal kultura da. Baina badago beste, osanik uste, beste oinarri bat, balore bat garrantzitsua dana, eta da, beti egin dugula hori askatasunatikan, autonomiatikan, bai, hori, baina izan du jonek, autonomiatikan. Guk fundazioa sortu genunean, eta, bueno, gu azkenian, lehen osan dugu bezala, langile kudeatzaile bihurtu ginean, patronato bat izendatu bertzen. Eta patronato hori egin dugu normalian enpresako gerente eta enpresako langile jendeakin, langile dianak azkenian, eta kulturako jendeakin. Baina instituzioak eta partido politikoa beti kanpoan utzi ditugu. Ez haiekin ez dugulako lan egin behar, guk azkenian lan egingo dugu elkarlanean instituzioekin, gobernuakin, diputazioekin, behar danakin. Baina guk erabakiak propioak izan behar dute eta autonomoak izan behar dute. Bueno, eta horren ondorioa gero elkarlanean gauza asko egin dira. Esate bateako Martin Ugalde Parkea. Martin Ugalde Parkea bere garailean egunkariakin, eta gero berria zoritxarrez itxi eta berria sortu zanean, behaiekin segitzen dugu eta grafikaz lizarrakin, baita ere ikastolekin. Gaur egunean, kurrikuluna euskalduna betzatzutena da gu gehala garrantzitsuenak hortan, eta gure helburua da testoak hemendikan honeako sortzea. Eta hori ikastolekin, zuek hasi zinazten dian, 70ko hamarkadan ikastolekin hasi zinazten, eta berdin segitzen dugu. Guretzako da elkarlan aberatsa bat. Elkar handia dela, esate dute. Karo, hemen zerbait dira, baina estatu maila behiratuta globalizazio honetan ez gea nahiko genuke bezala handiak. Handiago bagina, segurenik gauza gehiago egiteko aukera izango genuke. Baina, egindakoaz konformatu beharko eta aurrera egin, ez? Aipatzen zenuen ikaselkarrekin, batez ere, ikastolekin batera, ikaselkarren, egiten dugula nolabait material bat bertatik sortua bertako ikaslegoarentzat. Gogoratzen dut, guain dela, urte mordo bat, Mariano Ferrerra entzun honi lehendabiziko aldiz. Ze importantea zen horrelako gauza bat hemen egitea. Zeren eta kanpoko argitaletxeek sartzen ari zirela, eta nolabait hango ikuspuntukin sartzen zirela. Eta nolabait hori zela kolonialismo kultural bat. Eta horregatikan oso importantea da bertako jendearentzat bertako produktuak sortzea. Baina beharko genukena da beste zenbait jendea inplikatzea hortan ere eta elkar gure gituragatikan eta izateko moduagatikan prest gaude laguntzeko, azkeneko urtetan eta hori badakigu produzioa 70% Euskal Herritikan kanpoa egiten da. Eta horrek esan nahi du, 70% kanpoan egin da, nolabait pentsakera edo balioak kanpoan daudela eta gero euskeratuak. Eta hemen askotan diskutitzen da, nola digitala, ez digitala. Nik ustatena da konsumo aldaketa bat ari dela sortzen, paradigma aldaketa bat da, eta guru asko daude esateutenak gauza bat eta beste, baina inork ez dakigu haindikan hori ze bide jarraituko duen. Hor askotan behiratzen dugu, Ameriketan beti ez, Ameriketan ze gertatzen den, ez? Eta han ere topea eman du eta ari da poliki gesten. Digitala, badakigu, etorri dela gelditzeko, baina hor bi arrisku dakagu bat irakurlegoari nola iritsi eta paradigma aldaketa hori, eta beste alderetikan lehiakide izatea euskeratikan digitalean inbertsio asko eskatzen ditula, eta hor kultur indartsuak badakatela nolabait posibilitate gehiago aurrea ateatzeko, eta hor oso adi egon behar dugu ze pauso ematen diran, ez da?
Orain arte, hizketan dugu elkarretaz, eta batez ere euskara eta euskal kulturataz, baina behar bada ikuspuntu batean, liburutan. Eta igual aipatu beharko genuke baita ere musika. Bai, musikan ere. Musikan ere, hain zuzen, aurre ere, nolabait aintzindaritakoak izan ginen, eta gaur egun nolabait esan daiteke, hainbat urtetan egindan ibilbidea musikan, argitaletxe batzuek itxi egin dira, eta haien fondo guztiak nolabait elkarrek hartu nahi izan ditu, egon dadin hor, bihar egunerako ere euskal musikaren altxor bat. Elkar, euskal liburu eta kantuen argitaldaria SL. Osea, azkenian, hortikan, ateatako izbazan, gertatzen hau baina elkarren bihurtu dela, baina gu bi esparroak hartzen dituen hasieratikan. Tegia da, oain indar bat egin dela, historikoki desagertzen jundian argitaletxetako fondoak erosi, nolabait eukitzeko, hori... Artxibo bat egon dadin, biharko egunera begira. Eta artxibo hori akordioa gaina indugu, nola da, errenderiko... Eresbilekin. Osea, nolabait etekin, guzen esatea, komertziala guk egiteko, eta etekin kulturala, behaien bitartez, horre ere, elkarlana planteatzen dugu. Guk esaten duguna da kultura, azkenean, inbertsioa dela. Inbertsioa da bezala beste industria tipoak, eta azkenian produktu gordinari, barruko produktuari bere ekarpenak egiten dira. Eta hola baloratu berko litzake. Zertikan, kulturan badaude proiektu asko aurrea eta berdianak. Enpresarialki eta herri bezala ere. Jarri ditugun baloreak jendeak errespetatzea, hor badagoela lan egiteko posibilitate handia, garapen bat egin behar dela, ez bakarrikan enpresari begira, baita ere gizarteari begira, eta ni nahiko nuke hori aurrea, orain arte bezala segitzea, eta ez dakat dudarik ere, gaina, segurtapena dakat momentu honetan, gero ez dakit, baina gaur egunean dago jendeakin hori aurre ingo da. Eta gizarteari, gehiago hurbildu behar gala euskeraz bizitzeko, euskeraz irakurtzeko, euskal kultura konsumitzeko, azkenian, komertzio, industria, hortan dagola herri baten etorkizuna. Azkenian, hizkuntza bat ekonomikoki rentable egitea. Badirudi kultura beste leku batek jomen da baiz, baina rentabilidadean arabera nolabait lortuko dugu hizkuntza bat aurrea ateatzea. Nik askotan pentsatu izan dut, zorte handia izan dudala. Nolabait, nire bizitza guztia, praktikoki, eman dut gogozko, gustoko nuen langintza batean. Liburu mundua, musika mundua, langintza gustokoa izan dudana, eta gainera, 50 gehiago urteen ondorio, ikusten dut egindako ibilbide, gustora egin dudan ibilbide horrek, uzten duela oinarri batzuek aurrera jarraitzeko ze honek berak, ibilbide honek berak. Eta nik itxaropentsu ikusten dut elkar, itxaropentsu ikusten dut zeren eta generazio berria edo zuzendaritza berria oso implikatua, oso identifikatua, oso bide beretik jarraitzen du eta jarraituko duela ziur nago eta itxaropentsu ikusten dut. Eta gizartea bera nik beti edo behintzate aspaldi honetan faltan bota izan dut nolabait euskara ez dela baloratua izan lana aurkitzeko merezi duen maila batean. Ingelesa eta ez dakit zer puntuatzen dira oso altu eta euskara hor gelditzen da. Eta niri gustatuko litzaidake horrek aldaketa bat edukitzea eta euskara bere balioa
hartzen jutea, nolabait, bizitza normalean, enpresa munduan, lan bidean, kalean, toki guztietan, nolabait, hartu dezala, behar duen eta merezi duen indar hori edo base hori. Bueno, sari hau eskertzen dugu, beti iristen da bizitza baten, bizitza baten bukaeran iritsi zaigula, baina oraindikan gordin gaude lan asko egiteko eta segitzeko aportatzen bai elkarri eta bai gizarteai gure indarrak eta gure ideiak. Bai, eskertzekoa da, sariak beti dira eskertzekoak, eta bai, eskerrak hain zuzen, sari honengatik, hemen gu biok gaude, baina hau zabaldu liteke baita ere, hainbeste denboran lankide izan ditugun beste orori. Hori ara da. Gu azkenean aurpegia ematen dugu, talde baten aurpegia ematen dugu, baina hemen balioa taldean dago eta ez pertsona individual edo partikularretan. Eskerrik asko.